Errepublika, bai, nola funtzionatzen duen, hoi, Errepublika bere baloren aldetik hori izaten alda kritikatzeko modu bat, eta bestea garbiena guretzat ez dela gurea, hoi, inposatu zaigun Errepublika bat da, frantsesen partetik. Eta orduan hori gurea ez da, eta gainak gureak diren gauzak zango pilatzen ditu, eta gu zabaltzeko eta dominatzeko erabiltzen den tresna bat da. Beraz, holako errepublikarik ez dugu aitortzen, eta nahi ere ez. Guain gurea sortzeko, ba eman ditzagun urratsak, eta mainan, zein izan behar duten urratxoiek, hoi izanen da, ez da behar ez. Ba, hori pixkat egin dukena, baina mai gainean eman behar dira denak. Ikusten bada Espainiak estatuan hizkuntza euskara ofiziala dela autonomietan, eta Ipar Euskal Herrian ez dela hala, eta orduan eskubide horiek nok ditu babestuagoak igualdean o Ipar aldean. Ta, bo. Igual sozial arloan bai, baina hori ere ez dut aski ezagutzen, iduritzen zaik gero eta orekatuagoa direla, eta desorekatuagoak gisa guziz sozial arlotik bi aldeetan, ba, aberatxeago, pobreago, eta direla mekanismo batzu pixka bat diferentzia horiek goxatzeko, edo mainan, gu ez gira mekanismo horietara gelditu behar, gu behar dugun sistema aldatu, eta diferentzia sortzen duen mekanismoa da aldatu behar, denek berdintasunean eta eskubide berak izateko. Eta horren hor ez da errepublika izenarekin egiten hori, frantses errepublikak alderantziz zapalkuntza eta oino garbia du, bere zentralismoa ikara herria du, espainol estatuan baino gehiago, dena kontrolatzen du, dena zentralizatzen du, hizkuntza aldetik hizkuntza bakarra emana du martxan, eta segurazki da mundu mailan kolonia gehien eta zapalkuntza gehien induena, espainolekin batean segurazki. Baina, eta teknika izugarria dituzte hortan, eta historia handia, eta orduan, ez da, garai batez erregeak kanporatu zituztelako, ba, erregeen sistema hori uste dugu gaur egun, oino, nik uste du behintzat, mantentzen dela. Parisen elizioan diren elite guzioiek, finantza mundua da, ba, garai bateko erregeen modura, eta zapaltzen dute bai beraien populakuntza, frantsesa, eta besteak ere. Joan, guretzat ez da bat referentzia, eta gaina iraultza erregeenak akabatu zituzten iraultza gara joktan, ba, Euskal Herrian, hain zuzen, hiru lurralde hauek, zituzten azken eskumenak eta galdu, eta arrunt asimilatu gehituzte geroztik, orduan Errepublika frantsesari errespetio guti. Eta egin, memento batez garaipen eguna aipatu izan da askotan, eta nik ez dut uste garaipen egun konjeturik baden, eguneroko borrokan behar dugu ari, eta gero ere egun batez Euskal Burujabetza lortzen balin badugu edo zein instituzioen bidez ere, ez da bukatuko. Gana dut, injustizia eta bata bestean dominazioa beti izanen da seguraski, munduak hola erakusten digulako maleruski, izan dadin langile eta nagusien artean, edo egi desberdinetakoen artean, edo emazte eta gizonen arteko harremanetan, edo beste hainbat gauzetan bezala. Eta horren, lugaren salerosketen historioan ere gauza bera da. Eman ditukan adibide guzioiek da, eguneroko borroka, injustizia eta zapalkuntza horiek salatzeko eta albalin bada proposatzeko susenago diren gauzak. Eta horren dira, borroka txiki asko gaur egundik erakusten dutenak ere gure herria bizi dela horren unbait. Naiz eta instituzionalki ez antolatu izan, gure herria bada, bizi da, borrokatzen duen bitartean bizi da. Eta hori dira adibide konkretuena, nia duzu naiz, bai, ikastolak, lehenbizikoa ematen albaitugu, ikastolak, nola sortu diren egitik eta nola antolatu diren, Euskal Irratiak, komunikabideak, Laborantza Ganbara, orain lugaren espekulazioaren inguruan eta sortzen ari den mugimendu guzti hau, eta horrek ematen du esperantza. Pentsatu behar duguna ere, naturalena izan behar duena da gure partetik, adibidez, Lapurdi hemen eta hemen Sara. Ba, bera edo Etxalar edo Lesakako
jendearekin, ez? Eta hori ere nahiko gauza galdua da, eta eremu naturala da, hu, mendiak hemen elkartzen dute. Muga deitzen duten hori guretzat da junta edo elkartzen den lekuak, baina gaur egun asko galdu da hori, aheman hori, eta nik uste naturalki hor den hurbilena. Eta hori lehentasunez hori edo aheman hori berreskuratzen eta bultzatzen aritu behar ginuke. Eta hemendik arat zertako ez, eta beste interes batzu balin badira bintzat, bai, Euskal Herrian beste puntako. Ba, nik uste dut garai batez, etxea iola aski kasu egiten tokiko errealitateari eta tokiko erritmoari. Bai, nazional proiektuak bada, errealitate batetik pentsatzen zirela, eta gero Euskal Herriko nazional mailara eramaten zirela askotan zangopilatuz tokiko dinamikak edo kontutan hartu gabe. Eta gaur egun beste aldera, beste mutujera, eta ikuste dut instituzioetan indarrak ematen ari garela hiru lurralde zatitu horietan, eta hortan bakarrik kasik, eta Euskal Herri mailako ez proiekturik eraikuntza nazionala eta antzia bezala, eta kalte, nik txematen dut, kaltea handia, eta alta biak, nik ez dut bat ala bestein aldeko apostu dite, baina biak beharrezkoak, eta bintzat iparra markatu behar lukena, edo gure ibilbidearen norantza, niretzat, da eraikuntza nazionala, eta egiten ditugun borroka hauek guziak, lehen aipatu baititugu, zapalkuntza, eta bata bestean dominazioa, eta kentzeko eta justizia emateko borroka horiek Euskal Herri mailan koordinatzea eta artikulatzea eta gero eraikitzen ditugun elkarte eta antolaketa guzi horiek ba inbertitugu gure instituzionalizatu edo gure maneran ofizializatu eta hoieri eman indarra. Ez du kentzen bitartean frantses estatua, espainol estatuak eman dizkiguten beste dominatzeko tresna horiek alaz gu ere hor sartzea eta pixkat beraien zapalkuntza eta dominazioa frenatzeko tresna izatea. Baina argi izan behar du hortarako dela. Pentsatzen balin badugu tresna horiek direla gure burujabetza lortzeko tresnak, ni uste tronpatzen girela eta zenta instituzio horiek dire garbi-garbiak estatuenak beren lege gogorrenekin, gure kontra joaten direnak zuzenen. Eta hor eskuak lotua ditugu. Badugu bai, hobe da gure jendea izatea instituzio horietan anti-euskaldunak baino, segurki, ba, tarte bat badelako, maniogarako, ba, laguntza gehiago euskararen alde, eta ez dakit zer, olako edo lurra zaintzeko politika ausartago bat, edo olako gauzak. Baina gaineatekoan garbi da gure egia horrek itotzen duela, joan. Lehentasuna eman behar zaio, nire ustez, eraikuntza nazionalari, eta sortzen diren bojoka txiki guzien koordinazio eta antolaketa bati. Ipar Euskal Herriak izan du azken urte hauetan aintzinatze bat erran daiteke, instituzionalki lehen aldikotz. Bere Ipar Euskal Herriko eremua ezagutzen duen zera erkidego bat edo Euskal Elkargo bat sortu da eta horrek ematen dio bai, indar bat, alde batetik, baina bestetik hori instituzioetako apostuaren edo parioaren bidea hartu du abertzale mugimendu antolatuak gehien bat eta iruditzen zait hortan kasik hortan bakarrik oinarritzen dela. Eta herri mugimendua, eta lehen aipatu ditugun independentzia, eta Euskal Nazio eraikuntza, eta pixkat, desagertu direla, eta faltan ikusten ditugu. Eta pentsatzen dut badela ez da bai da hori bai. Eta hortan nik lehen erraten horana, nik bien beharra ikusten dut, baina gaur egun bakarrean ari garela, Ipar Euskal Herrian ere bai, eta ikuste dutana ere, gauza simpleetan adibidez frantsesek gure lurraldeari Pei Basque izena eman diote, beno hiru probintzieri bakarrik, Lapurdi, Baxenafarroa eta Xiberuari, eta Pei Basque noski Euskal Herria da guretzat, eta Euskal Herriak ditu 7 lurralde, eta gaur egungo hautetxea bertzale askok ere
erabiltzen dute termino hori, Euskal Herria, Pays Basque, hiru lurraldeak izendatzeko. Ta hori orain arte ezagutzen ginuen Euskal Herrian, bereziki Euskadiko autonomia erkidegoan, hor aipatzen zaik askotan Euskal Herria edo ba, beti lurralde hori, eta bo, baina gaur egun ipar Euskal Herrian ere termino horiekin arazoa ditu, eta hori alare nahiko nahiko esanguratsua da, eta argi-garri ere bai. Eta hori ikusten du apostu horrek, ba, ere maten gaituela, frantziari begira antolatzera, eta frantziari begira, eta bestea eskaz dugula. Joan. Estadu bat, lor bat daiteke, hasta ezera osoki euskaldundua izan gabe Euskal Herria da euskara izan gabe, ba uste dut aukera izan dela hortan laguntzeko, hain zuzen herria euskalduntzeko. Adibidez, ba politikoki adosten dutela, baina ez dut ikusten sekula ez frantses ez espainol estatua hori adosten euskaldunekin, euskal guaiko instituziotatik. Zen instituzio horiekin adira gu menpean atxitzeko, orduan hori ez da posible. Eta ba, lehen egin duguna, nik aukera bakarra ikusiko nukena, da bestea, gurea sortuko dugun egia. Eta ni naiz itxutzen eta naiz presaka segidan, ba, egunetik biharamunera Euskal Estatu bat, eta hoi Katalunian berba presiren urratxori emateko, alare aski argi izan da. Baina hemen ez dut ikusten prest, eta hortarako bideri, baina egunerokoan egiten ditugun borroka hauek guztiak, nik hori ikusten dut Euskal Herri bat badela eta bizi dela, eta hori dugu elkartu behar gure artean, zai egon gabe ere ze ematen diguten, estatuetatik ze onartzen diguten, eta noiz ofizialki aitortzen gaituzten herri gisa. Gu gure burua behar dugu aitortu, gure burua antolatu, eta poliki-poliki joan, eta gero ere, lehen egin dutana, estadu bat edo antolatzen alko balin bada Europa mailan adibidez euskalduna, ba, segituko dute injustiziak eta diferentziak eta zapalketak, segur da, orduan horrek ez dudena konponduko. Sentsazio bat badelako, ni bautalako, eta inguruan sentza, etxipen puntu bat ere bada gaur egungo bojokan inguruan, eta gizarteak edo jendarteak hartzen duen ohituretan eta konsumo hortan eta guai COVID-a kudeatzeko politikak eta nola ereman diren eta ze onartzera ino iritsi garen eta hola. Eta nunbait ez balin badugu reakzionatzen eta ez balin bagara ere elkartzen, eta nik hor sinesten dut ere elkartu behar dugula Euskal Herri mailan. Bizkat, pojokak elkartu eta etxipen hori gainditzeko eta esperantza berri sortzeko, ilusioa sortzeko eta pentsatzut hori falta zaigula ere bai, euskaldun gisa, amesteko ere, eta orduan eraikiko dugu ere Euskal Herri hobeagoa.